tengo gai eixpi bat, horren inguruan ardaztu deudana, esplikatu duz ondo ze lotura da on bizitza literatura eta eixpiluen artian, ez da? Baina gu nahiko gendukena da, askotan gertatzen da, aizea irakurtzen eta zure burua ezagutzen duzu batian, ez da? Esaldiren batian, pasarteren batian, behar bada, konturatu etzinean alderdiren bate deskurritzen duzu, eta orduan, literaturiaren egun horietan, nahi deu, pixka eta itzakiak eman, jendiai eman elementuak, bere burua ezagutu dezaten, deskubritu dezaten, ordura arte ezagutzen ez duten alderdi hori. Horretarako, hirugune prestatu ditugu, hirugune horiek dira modelo aretoa, horri izango dira emanaldi gehienak. Musika plazan izango da aurren gunia eta azoka, baina hori baik esplikatuko da asko hobeto, eta hirugarrengo lekua izango da Garoa liburu denda. Zarautz ezagutzen dezueno, elkarren artean oso gertu daude, orduan, bermudetako triangelu bat bezala nahi deu sortu horrez, topoiteko literatura azaliak, editoriak, idazliak, eta pixka da iritzi truke eta ispilu jolas hori ia sortzen dan. Kartela oian alandak egin digu eta hori nahi du adierazi baitare. Azpimarratzeko izango da, besturtetan bezala, estreinaldiak izango diala han izango dian emanaldi gehienak. Bueno, gero egitarago osua daukazue webgunean ikusgai, literaturia.eusen, eta nahi badezue galdetu baitare, baina danak dia aipatzeko modukoak.